zatoz ni gana. Gatzeko, kortafogosa aktibatzen da, bai aktiba huitzen da, eta gero antivirusa, batzutan horri batzutan ez daulagatzen sartzen, zaitxik degoten dia virusak edo horrelako problema. Zieran, Google edo ginean erabiltzen, ez genekigun asko. Orduan azten ginen batzuk idazten eta beste batzuk eta azkenien etetzen zen txapuza bat. Zaitxik, idazten zutenian batzuk, beste batzuk bebai, eta holan, eta azkenien danan astu itzen zen. Eta berriro borratzera eta holan. Baina hontzen, ja, adostu itzen gaz. Eta orduan, aldez aurretik, esaten dugu zeidatzi, bakoitzak zezati eta holan. Zake hor talde lan bat dago ez aurretik. Hori, geixen bat berak esan dagoena, doxen zan, arraruen jauzek izan, como horri batian lau eskukira idaztia. Baina gero ja hoitzen joan ginen, eta aukeratzen ginen zeinek idatzi, eta norbaitza gauza bat zuzendune bali mazoan zuzendu itzen zeban, eta joan ginen pixka hoitzen horri batian lau eskukira idaztera. Eta hasieran bebai Open Officeen, idaztiaz aparte, bebai ikasi behar esan ginoan pilo gauza, porque hasieran kortar eta pegar, gero zela sartu argazkixak, azpimarratzen ikasi, eta ordan dana, eta ordan fiskat. Eta bebai ikasi ginoan nola sortu karpetak, gero bebai Google Chrome deskargatu ginoan, Mozilla jasoan deskargauta, irudixak bajau Mozillatik, eta kursor FX, musika. Baina gure lehengo aztu ginen deskargatzen internetetik eta, baina azkenean gero guk ateratakuak horko kamarakin eta ginen jartzen fune pantai eta pentatenan jolas azkengo baino, bala. Azkenean geixen alan azan. Orden, lehen jonek izan duen antzekua, Zoi pentsatzen zenuten ordenagailuak izango zirela eskolan jolasten jarraitzeko. Bai. Eta gainera, niri hasieran jaten pixkat aspergarri zazagatik. Hasieran, erakutsi behar zuzkoen dana, ez? Eta orduan, teklak erabiltzen eta itxik ginoan kaligrafia. Mekanografia. Eta hori bastante aburrido, esan, porque agunero itxik ginoan hori eta zela ginoan jolazten, denak aburrido itxik ginoan. Osa, que zoi jolasak eta jolasak. Lehen nola zeukan internet, zeren hor ordenagailuan ero argazki batzu, baina esan paisajiak eta oso. Ni gehien bat pentsatzenan denbora guztiak ondia ginela ordenagailuak, lan guztiak ito zitugula ordenagailuak. Ja. Eta orain nola egiten duzue? Gontzen batutan. Segun, saio batzutan ez dugu ikutzen beste ordenadoria. Eta lehen, ekarriz askoenago batzutan, eskatzen jaun beti ordenagailua, baina gontzen horiek esaten. Esan como regalo bat, ondo itxu malima gaino lan ordenagailuak. Ja. Eta gaten duzkoen tuzta ipinen jolazten hor, jausten zuen meteorituak, edo igual pintezen joan, pintezen meteorituan A eta zu A, B, eta holako jokuetan, como si fuera un regalo. Google Docs, esaten askoenean inglesean edo oso etxeko betera heltzen dugu, Gmail bai askotan, eta ez da gozatu. Eta gero lanetan, ordenagailuan ditugun lanetan, bilatzailea eta holan, eta beste hizkuntza batera nahi dugunean zeuze jakin zelatzen den itzultzailea bebai albistiak bilatzeko gero Wikispaces. Kolore jantzia zatoz